Enkareko parroku, azpitiko bai, klaro. Don Felipe Zarate izen zen. Antomari zen, Antomari aldekoaren amaren familiakoa. Hori egon zen, horrek aldein biarri zaben, hemendik. Horrek, da, gogoratzen hase zera, Pilar Zubiurre pintoren arreba, da, haren gizona zen azainan partidukua, Izquierda Republikanakoa. Da, Gutierrez Abascal, pentsetot, Bilbotarra zela. Eta, es que tuvimos que marchar de aquí. El cura, verá echado mesara junco, el cura, o sea, el párroco y nosotros. Tuvimos que marchar de Garay. Garaitik gente gehiago kerean. Bai, bueno, baina... Loizate tarrak. Loizate bat. Bueno, bai, loizate, baina loizate... berrizku ezien, erriz berriz. Bai. Baina, esate baterako... Bueno, teninte alkatie, nire emaztearen osaba, teninte alkate egon zen, baina Fuerte San Cristobalen amaitu zen. Izena bizenak. Tomas Etxeita Zugadi. Alkati libreu zen, bakizu segeitik, anezi eukelako Ampuroren kapelloa. Eta zeraitik egon San Tomas Etxeita Zugadi hau Puerton? Puerton, Puerton sería. Fuerte San Cristobalen. Ahí, Fuerte San Cristobalen irinan. Alkatu orde izan zalako. Nik uste dut. Eta beste asko bai, egon ziren Fuerte San Cristobalen.